probatzeko eta jolasteko hasieran, eta etzen izan zerbait, izan zela, musiken godu, eta, hau da nire helburua ez, hasieran jolasteko izan zen berez, gaur egun, ordenagailu batekin eta txartel batekin edo ja altzu sortu edo altzu jolastu behintzat ez. Eta hola, berez hola hasi ginen, nahiko natural, nahiko... Eta maketa lehiaketak bai markatu zuen diferentzia bat, izan zen gehiago ja publiko aldea edo gehiago zabaldu zen ataldian izena. Eta orduan hartu behar izan genituen erabakiak, seriego hartzia edo behintzat pixu gehiago ematia gure taldiai. Eta irabazitako diruakin gainera dena inbertitu genuen materialako eta hola, nik abesti bat ateatzia berez Zilibitok abesti bat ateatzia ze parte naz eta bai ere bai parte dira. Berez urtetan eta beti natural gertatzen den zerbait da eta gertatu behar dunan ere ustez. Ez dakit bere garaian ertzainak edo roka Ameriketatik harri zuten bezala hemen nire ustez gertatzen da, tokatzen da aldaketa hori gertatzia ez. Gero Euskal Herrian rockak eta orokorrian punkak eta indarra handia eukidua borrokakin lotu delako. Eta hori ongidore bai mantentzian nire ustez eta mantendu behar da, bai igual utzi behar da espazioa gauza berria izartzen eta hola. Berez da autokonstiente bat, gero eta gehiago nahi dugulako sortu euskeraz eta gero eta gehiago nahi dugulako bultzatu musika guztia egon dadin euskeraz. Berez ere bai, gunola kanpoko musika asko entzuten dugun bai, atatzen zaigu zer batzutan gaztelera zeo sartzia, eta gero eta kontrago gaudere bai horren kontra. Hau da, nahi dut abolitu alik eta gehien gaztelena edo erdera orokorrian gure hizkuntzatikan. Uste dut egon daitekela gu sortzen egan estilozko edo generozko musika bakarrik euskeraz. Eta Txiltxoko bengo autobus magikoa eta beti ondu da mugimendua, edo beti ondu da musika asko jartzunen eta talde asko ondu dira estilo pila bateko talde asko. Txiltxoko eta bengo eta bai markatu zuten ikuste hori hartzunen edo igual gazten artean musika sortzeko edo normalizatzeko, sortzia normalizatzeko edo bide bat edo bai sortu zuten. Itzu sortzen baldin bazu berez polita sortzia momentuan sentitzen zuna eta ez helburu komertzial bateako edo. Nahiko nuke bultzatu ere bai igual jendia igual ohitua dona euskeraz zen gaztelera ziten euskeraz sortzen bakarrik hartu ezan pauso hori ederaki hori. Eremu ezain euskaldun bateko aldin badan ere ustez merito doblia hasi egin.